Iepa, arratsaldeon. A ber, behiratu. YouTubeen sartzen garenean, behin zure kontuaz eta zure kanalean zauzenean, hemen klikatuz, agertzen dira YouTubeko kudeatzeko lau bat leku eta tartean konfiguración de YouTube. Gero behi agertzen da bai, Google Pluseko lotura bat, edo ez dakit ziur zelan juten da, uste dut konfiguratzeko ere bai Google Pluseko, baina hemen konfiguración de YouTubeen agertzen da, kontraseña eta, mobiletara igotzeko, eta tartean korreo elektronikoa. Hemen, agertzen datzuz, noiz nahi duzun jaso korreo elektronikoak agertuta, hemen, agertzen da, en breve realización de evento en directo en YouTube, orduan, bidaltzen diate, hauze gauza batzuk agertzen dira por defecto egiten duzunean, baina bazpada errepasatu. Correo electrónico sobre tu canal, tus vídeos y tus comentarios. Zuk alduzu modifikatu konfigurazioa, zure korrean hartu alizateko notifikazioak, olako gauza bat gertatzen danean. Principios, ni daukat ipinita hauze dana, eta gero, Google Plusen, ere, hemen, konfiguración, aldozuz, notifikazioak, nori, korreo neri, alda gehitu beste zeo zer, telefono bateri, beste kinik izan egiten den telefono baten bitartez, baina notifikazioak gero, hemen, recibir notificaciones por correo electrónico o por teléfono cuando alguien, eta nire publikazioetan, dauz markata danak, zirkulotako jendiak, tenía un ciclo sobre una persona, berez, hauze gauza guztiak usteot, agertu zirela, ekin zabaltzen duzunean kontua, berez, por defecto agertzen direla, baina, usteot, ametik begiratuta, aldala konfigura, zeintzuk gauzak nahi dituzun zeuk, jaso korreos, eta zeintzuk ez, eta, venga, gero arte.